Tolosaldeko euskararen maila sustatzeko taldeak 2018an egindako lanketan ateratako ondorio nagusienetakoa da Tolosaldea euskararen arnasgune dela eta izaera hori mantendu ez ezik indartzeko herritar euskaltzale sare, sendo eta kontzientziatua eratzeko premia. Hori bultzatzeko, ahalduntze lurrak ereiten proiektua jarri du martxan Galtzaundi euskara taldeak 2019an. Hainbat fase izan ditu proiektuak, baina herritarren kontzientzia zuzenean eragiteko, herriz-herriko tailer hitzaldi formatua aukeratu da. 2018ko zikloari keinu eginez, euskaraz bizi ahal gara izenburupean eman dira saioak herriz-herri. Guztira, 24 saio eman dira Tolosaldeko herrietan, 80 minutuko iraupenarekin. 16 euskaltzalez osatutako taldea arduratu da saioak gidatzeaz, eta denera 352 herritarrek hartu dute parte tailerretan. Tailerretara gerturatutako herritarrek euren herrietako euskaldun portzentajearen pertzepzio egokia dute, baita eskualdeko euskaldunera ere. 4 herritarretatik 3 herrian zenbat euskaldun dauden modu egokian identifikatu dute. Bestalde, herrietan euskara ulertzen dutenen pertzepzio egokia dute tailerretan parte hartu duten gehienek. 75%ek beren herrietan euskara zenbat ulertzen duten ondo erantzun dute. Hala ere, beste 23%k euskara ulertzen dutenak gutxiago direla uste dute. Horren atzean egon daiteke euskara ulertzen dutenak, euskaraz egiten dakitenak bakarrik direnaren ustea. Hori horrela ez izateko, beharrezkoa da euskaraldiak bistarazi duen belarri prest kontzeptua gizarteratzen jarraitzea. Tailerretako parte hartzaileen 44%k Tolosaldean euskara ulertzen dutenen kopuruaren pertzepzio egokia badute ere, gehiengoak 56%ak daudenak baino euskaldun hartzaile gutxiago daudela uste dute. Herriz-herriko tailerretara gerturatu direnek 53%k beren herrietako etxeetan datuek diotena baino euskara gehiago erabiltzen dela uste dute. Hauxe da, Tolosaldeko euskararen ulermen gaitasunarekin batera, herritarren pertzepzioa errealitatetik urrutien dagoen arloa. Euskaraz ez egiteko arrazoi nagusiena parekoak ez ulertzea dela esan dute tailerretan parte hartu dutenek. Horren ondotik aipatu dituzte, aurretik ezarritako ohiturak, parekoak edo taldean batek euskaraz ez ondo menderatzea edo ulertzea eta aurre iritziak. Argi geratu da beren hizkuntza ohiturak aldatzeko ahalegina egin duten herritarrek zailtasun nagusitzat jo dutela elkarrizketa elebidunak izatea. Ez daude ohituta horrelako egoera batera, nekeza izan daiteke eta simetria linguistikorako joerak eragin nabarmena du. Euskaraldiak ere horrelako egoerak planteatzen ditu elkarrizketetan. Tolosaldean, elkarrizketa elebidunetara ohitzeko beharrezkoak izango dira lehenik, kontzientziazioa eta ahalduntzea. Bestetik, errealitate soziolinguistikoaren pertzepzio hobea izatea, eta azkenik, erdal hiztunen jarrera positiboa. Herritar taldeetatik ere jasotako inpresioa da, herriz-herriko euskaltzaleak aktibatu eta ahalduntzeko beharrezkoa dela horrelako dinamikak dituzten tailerrak antolatzea. Beraz, maiztasun jakin batekin, herriz-herri euskararen inguruan ahalduntzeko baliagarri izango diren tailer, emanaldi, edota hitzaldiak antolatzeko beharra argi geratu da Tolosaldea moduko eskualde bateko herritarrak hizkuntzaren arloan ahaldunduko badira. 2020ari begira, Euskaraldiaren 2. edizioari begira antolatu beharko dira Euskaldunen ahalduntzean eragiteko saioa.